Mikel Martinez naiz, aktorea, beste gauza batzuen artean. Tartean teatroko partaidea naiz. Begira, orain tartean, obra batzuk zirkuitatzen ari gara, ezta? Importanteenak Ez do Kero eta Simplicissimus. Simplicissimus orain dela urtebete, epidemia hasi baino lehenago estrenatu genuen, baina hoxe, poliki bagoaz emanaldiak egiten da. Kabaret politiko kurioso bat, Patxok idatzita, oso ondo dago, eta ari gara emanaldi batzuk egiten. Epidemian bertan estrenatu genuen Arriagan Ez do Kero, Ez do Kiru formatu horretako, beste bat, hau da Patxo eta biok, umore mota berezi batekin, ezta? Eta horrekin, nahikotxo mugitzen ari gara. Formatu txikiagoa da, Simplicissimus baino, errezago mugitzeko. Eta, Ez do Kiru musikala, euskal musika zen, gaiak zen, esaten dut, aspaldian estrenatu genuelako. Eta formatu handi eta txikian egiten dugu, eta orain ari gara noiz behinka, oraindik ere formato txikian emanaldiak egiten. Ez do Kirurekin egin dugu 100 emanaldi baino gehiago, hori euskarazko antzerkian asko da, horrekin pozik. Eta horrez gain, noiz behinka ere egiten dugu, nik formato txikiko obra batzuk dauzkat nik tartean, Biba Boy, Tabernaria, eta noizbenka horrelako emanaldiren bat egiten dugu. Horren astean Simplicissimus daukagu Elgoibarren, 30ean Ez do Kero Arrigorriagan, maiatzaren 2an Erandion Simplicissimus, 7an Zumarragan Ez do Kero, 14ean Ermuan Ez do Kero, 28an Ez do Kero Tafallan, eta Atarrabian 29an Jarraian Iruña aldean. Datorren astean estrenatzen dugu gauza bat Pabioiseiko Teatro Laburreko festival horretan. Kafe Bilbao gidoi lehiaketa bat dago urtero, eta normalean irabazten duena gero saiatzen gara montatzen eta erabiltzen dugu Pabioiseiko plataforma hori estrenatzeko. Gaizka Txamizo eta kasu honetan ni neu ere aktore moduan egingo dugu hemen saritutako, pasaren urtean saritutako obra bat, Salaketa. Eta proiektuak ere dauzkagu. Hurrengo urteari begira, esan nahi dut, hemendik urte betera estrenatuko dugu, daukagu data, ez dakit zehatzmea zein den, martxoan Arriagan. Tarteanek bere hurrengo obra aurkeztuko du, eta obra hori ere Patxoren testu guztiz egin gabe dago haindi, baina ari gara horretan. Izenburua oraingoz izango da Aldarrai pertsonaien tramperoa edo ehiztaria, pertsonaiak estatzen duen personaje bat agertuko da hor, eta historia batzuk kontatuko dizkigu.